Antolaketa egiten ditugu eta lehenengo izaten da iraien da orduan ja urruti dago nina otori horiek prestatzen hasten gara eta orduan hasten da mozorron ideia ja burura etortzen. Dordoka ninjaz ateratzea pentsatu dugu, koskola mantendu dugu, bueno, kolore pixka esartzea dago, oinarritu gehazkinen marrazki bizigunez, beraiek antifaza, ukolo ondon eta belaunetan ematen dituzte detaile txiki horiek mantendu ditugu eta batez ere armak. Txiribitua ondia gintzaigu eta aurten 180 bat pertsona ateratzen gea. Bosgarren mailatikan batxilergo bat arte izaten dira aurrak eta gero gurasoak, begiraleak eta begirale hoiak. Bueno, ensaioak egiteko astenga gehien bat eguerri ondoren, larun batero egiten ditugu ensaioak, lautatik bosterri eta dosei eta egiten ditugu hasiera baten errepasoko dantzak aurreko asteako gogoratzen dian eta zianak etorri ikasten saiatzeko jo momentua dalako. Eta gero ja banatzen ditugu taldetan, nola euskal kultura da txiribituko helburuetako bat, saiatzen gara euskal abestik sartzen, baina bai euskal abestiek gaur egungok izaten gehien bat. Bueno, entzungo den bezala gozategi da oitako abesti baten artean, berrikuntza bezala xutik iparraldeko musika taldeko abestia sartu dugu, eta baita ere beste hizkuntzetako abesti sartu ditugu. Txiribitu hasi aldeko gara eta hoi ba ninja dortokaz mozorrotu behar dugu. Gogoan eukan txiribitu bosgarren maila iristeko eta nola inauteritan ondo pasatzea gustatzen zaiten ba parte hartzea erabaki nun. Ba mozorroa da damaki guztia bat, kaskara bat edo bezala eta berdez goaz bestela. Eta gero antifaz bat eta aurpegia margotuta uste. Esan digute maskor bat eukiko deulatzen, tan berdea edo izangoa, talde bakoitza kolorez berdin bat emango. Ba, nire bosgarren urtea da. Nire lehenengoa? Ensaioak bastante ondoan, larun batak ba, azkenen entretenitzeko bide bat da, eta larun batak etxen pasa beharren, ba, ensaioak inda ondo pasatzea eta disfrutatitea. Bueno, ensaiatzen dugu, Ibarran da udaletxe atzen frontoi bat eta bueno, horratzen aterpen jartze guten musika eta pausok eta erakustezki guten musika jarri aurretik eta gero dena batean musikakin zehatzen dugu, ensaiatzen dugu. Gustatza eta lagunak ineoteko eta gero inauteritan ba, tradizioa segitzeko edo. Azken lagunak inpasatzeko rato hon bat da ba, denak batea badantzan da ibiltze galako, ondo pasatze dugu. Aurrean egingo dugu desfilea Tolosan, da gero ungo geha bazkaltzea eta bazkalduta gero zezen eta. Oso ondo idago egingo zateratzen, espero etola segitza eta berrondo ateratzean dena.